Osasuna gustukoa, etorri gara ikustera. Gaur irabazleak izan beharko gara, lau gol sartuta bukaera. Bai, badakigu artean galdu dutela, azken postuan gelditu direla. Baina gure talde gustukoena da. Bai, badakigu artean galdu dutela, Azken postuan gelditu direla, baina gure talde gustukoena da. Osasuna. gozen Osasuna lehenengo mailara, berriro irabazita disfrutatzera. Momentu dena izatera. Osasuna.